nik uste dut antzeko, desberdintasun handia izan dela ofizialtasuna ez, eta horrek zer eragiten duen. Eta batez ere horretaz ohartu nintzen urtarrian ikerlan txiki bat egiten ari nintzenean, beraz zati bat izan zen Zuberoan eta bestea Bizkaiko eskualde batean, eta batez ere lehen hitza egitekotan, naiz eta badakidan hemen hegoaldean ere badagoela arazo hori normalen erderaz egitearena, baina askoz ere nabarmenago iruditzen zait iparraldean egiten dudanean, persona hori buruz edo niri aurrean dagoena euskalduna izan ezean, askotan nahiko erreakzio txarra jaso dut, eta aldiz hegoaldean askotan erdaluna izan ez gero, nahiko barkamena eskatzen dit edo euskara ez daki baina saiatu egiten da eta nik uste dut hori ofizialtasun edo ofizialtasun ezaren Zuberoko hitza etortzen zait migaila edo ispilua dela.